Kaixo, arratsalde on, hasiko dugu gaurko osoko, ez ohiko osoko bilkura. Lehenengo puntua, ordaintzeke datuen da fakturak onartzea hala badagokio. Bai, komentatu genuen batzorde informatiboetan, zeudela faktura batzuk iazkoak, baina bueno, ez ginen konturatu aurtengo partidan sartzea, badekozue hor fakturak, eta visto el informe de intervención del 23 de marzo y la documentación, en la comisión informativa se propuso elevar a pleno el siguiente acuerdo, que es aprobar el reconocimiento de los créditos que constan en la documentación y aplicar con cargo al presupuesto estas facturas al presupuesto del 2023 y proceder al pago de las mismas. Ez dakit galderarik dekozuen honen gainean. Ez badago galderarik, bozkatzera pasatuko dugu. Kontrako botuak. Abstentzioak. Bi abstentzio. Eta aldeko botuak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 gara, ez da? Ez bi, ez bederatzi ez. Bai, zortzi, hori da. Zortzi aldeko. Vale. Bigarren puntua, udal ordenantza fiskalen aldaketaren hasierako onespena. Bueno, honekin, apur bat, nahastea egon zen batzorde informatiboak, eta ikusita zer den bakarrik aldatzen dana, hemen dekot Rubenen txostena, eta da por ocupación del espacio público necesario para aprovechamiento de gestión de instalaciones de recarga de vehículos, hori ez zegoela aurrekoan, eta gero, bestea epigrafe osoa kopiatu da, baina ja bazegoen berdin-berdin. Orduan hori sartu behar genuen, ordenantza berrian, herri honetan. Eta gero, beste bigarren puntua da, kultura, kirola eta turismo arlokoa, eta bai hori komentatu genuen, bazala tasa batzuk jartzeko, polikiroldegian zelaiak be bai kanpak, erabiltzeko. Tasa batzuekin, eta tasa ezberdinak, abonatuentzat eta Gorlizko elkarteentzat eta kanpokoentzat ezberdinak. Hori da, orduan, onartu genuen, aurrekoan, hasierako onarpena ekartzea hona osoko bilkurara, biak, aldaketa biak, eta gero, publicar el anuncio en el Boletín Oficial de Vizcaya con el plazo de 30 días e insertar el texto correspondiente a la aprobación inicial de la modificación de la ordenanza de tasa de utilización privativa especial de dominio público de la ordenanza reguladora de los precios públicos por la prestación de servicios de la venta de artículos en las áreas de cultura, deporte y turismo, así como la normativa de los cursos, y dar cuenta de la presente resolución a las diferentes áreas municipales a los efectos oportunos. Ez dakit, honen gainean beste galderarik dekozuen. Bozkatzera pasatuko dugu be bai. Kontrako botuak. Abstentzioak. Bi abstentzio. Eta aldeko botuak? 8, aldeko botu. Joseba, badator. Bai. Orain, hirugarren puntuan, Joseba be bai sartzen da bozkaketan. A ber, jarriko dut hemen. Orduan orain gara 11. Hirugarren puntura pasatzen gara. 2023 urterako langileen soldataren igoeraren onespena, hala badagokio. 2003ko estatuko aurrekontu orokorrei buruzko abenduaren 23ko legearen arabera. Bueno, ba, honen gainean be bai egon ginen hitz egiten eta ba, gehien bat da legeak ezarri duela, ba, abenduaren, 2022ko abenduan onartu zen, ba, igoera ez pasatzea, ba, 2,5etik, ez da? Ehuneko 2,5etik. Eta Eudelek egiten dau proposamena, ba, igoera hori egitea udal langileei. Orduan, proposatzen da, vista la recomendación de Eudel y la ley de los presupuestos generales de diciembre del 22, aprobar un incremento global del máximo legal permitido del 2,5%. Y esto ya lo comenté en las comisiones informativas, egon ginela hau, hitz egin da negoziazio mailan sindikatuekin ere bai. Eta hemen komentatu dugu batzorde informatiboetan. Visto el certificado emitido por el interventor de fecha de 7 de marzo, que se certifica que en los presupuestos vigentes del 2023 existe consignación suficiente para soportar el incremento retributivo, pues, se propone al Pleno de la Corporación el siguiente acuerdo, que es aprobar el incremento del retributivo del personal del ayuntamiento en un 2,5%, para este año, para el 2023, ordenar la realización de las actuaciones y operaciones precisas para la elaboración de las tablas salariales y actualización de los conceptos retributivos, dar cuenta del presente acuerdo al área de Secretaría e Intervención y publicarlo en el Boletín Oficial de Bizkaia. Ez dakit honen gainean galderarik dagoen. Ba, ez badau galderarik, bozkatuko dugu. Kontrako botuak. Abstentzioak. Abstentzio bat. Eta aldeko botuak? 10. Laugarren puntua. Guzurmendi Maztietako urbanizazioko obraren hirugarren egiaztapena onartzea hala badagokio. Ba, ja, obra hau bukatu da, hau da azkenengo zertifikazioa, orduan ja honekin bukatzen dugu kontratazioarekin, eta ba, obra kontratatu zen 2028an, irailan, 27an, Viconsak egin dau obra, eta ba, proposamena da, concluida la obra, deberá emitirse la certificación final de la obra y se propone a la corporación la adopción del siguiente acuerdo, que es aprobar la séptima certificación de la urbanización, la unidad 1 de ejecución Gusurmendi Maztieta, ejecutada por Viconsa, por un importe de 102.996,39 euros más 21.629,24 de IVA. Acordar que la materialización del pago se haga tal y como consta en el pliego de contratación. Notificar el acuerdo a la mercantil Viconsa y dar cuenta del acuerdo a la dirección de obra, al departamento de intervención y al departamento de urbanismo. Bai, galderarik honekin. Con esto ya se recibe la urbanización. Bai. Están acabados todos los trabajos. Kontratatuta dagoen guztia, bukatuta dago, bai. Viconsarekin bukatzen dugu honekin, bai. Gero, ba, bueno, besteren bat badau, ba, etorriko da, baina honekin ja printzipioz bukatzen dugu. Bai. Kontrako botuak? Bi. Abstentzioak? Bat. Eta aldeko botuak? Sei, zortzi. Bale, ba, pasatzen dugu azkenengo puntura. Onestea hala badagokio, kiroldegia eraberritzeko obra, futbola 7, futbola 11 eta atletismoa obraren lizitazioaren esleipena. Bueno, badakizue kontratazio lizitazioa egin genuela, eta ja hau da azkenengo puntua, da obra adjudikatzea, ezta? Bi enpresa aurkeztu ziren, eta bueno, aurreko osoko bilkuran onartu genuen irabazleari dokumentazioa eskatzea, dokumentazioa aurkeztu dau, dana dau ondo, eta orduan proposatzen da osoko bilkurari, pues, ematea obra adjudicar a la empresa Agora Sport el contrato de obra de reforma en el complejo polideportivo Fútbol 7, Fútbol 11 y Atletismo. El precio del contrato es de 1.065.702 euros más 223.797,42 de IVA y ofrecen una garantía adicional de 5 años. La duración del contrato será de 6 meses y disponer del gasto a cargo del presupuesto de gastos y posteriores anualidades. Notificar a Agora Sport la adjudicación del contrato, citarle para la firma del mismo, notificar el presente acuerdo al resto de licitadores que no han resultado adjudicatarios, dar traslado del presente acuerdo al Departamento de Intervención para su conocimiento y efectos oportunos y publicar la formalización del contrato de la obra en el perfil del contratante. Ja honekin bukatzen dugu tramitearekin, tramite administratiboarekin, eta orain kontratua sinatuta gero, badekote 6 hilabeteko epea egiteko obra, jakin dezazuen atzo egon ginela haiekin, eta printzipioz ez dagoela inolako arazorik, eta espero dute, inolako arazo barik obra bukatzea, espero dute irailerako. Galderarik? Bai, Joseba. Estando de acuerdo que es una obra que es necesaria, nuestro grupo está en contra en el fondo y en las formas que se realiza esto. Vale. ¿No quieres concretar cuál es el fondo y las formas? Sabemos aún lo que está pasando con el pabellón, aún seguimos arrastrando. Esto del pabellón también se hizo en el último momento, de las últimas maneras, la final de legislatura. Esto, tú has dicho, esperemos que no haya problemas. Veremos el futuro. Hombre, la contratación se ha hecho correctamente, legalmente, con los plazos establecidos. Y la duración del contrato son 6 meses y ellos tienen que cumplir. No tiene nada que ver el pabellón con los campos de fútbol. Porque por esa misma regla de 3 no se contrataría absolutamente nada en el ayuntamiento. No haríamos nada, porque igual como sale todo mal. Vale. Beste galderarik? Vale. Bueno. Bueno, es que paso, ez dut erantzungo horreri, ez dau pena merezi, ez dau pena merezi. Kontrako botuak? Bi kontrako botu. Abstentzioak? Eta aldekoak? 8. Bale, honekin bukatzen dugu gaurko ezohiko osoko bilkura. Eskerrik asko etortzeagatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko.